Bukatu da COP26 eta bueno, lehenengo balantzeak egiteko moduan gaude dagoeneko. Ikatza eta erregai fosilen erabilera aipatu dela lehenengo aldiz. Hori berritasun bada, inoiz ez bai da aipatu, ez da Parisko akordioan ere. Klima aldaketaren eragile nagusia zein izan den eta nundi datorren lehenengo aldiz aipatu da Glasgowko goi bileran. Horrek badu bere garrantzia, baina jakina, urardotutako akordio baten moduan heldu zaigu. Izan ere, nahi zuten adieraztea ikatza usteko beharra dutela herrialdeek eta hortarako nolabaiteko egutegi bat planteatzea eta azkenean ez egutegi eta ez usteko beharra, baizik eta murriztea adostu dute herrialde guztiek. Badirudi Txina eta India egin dute hor indarra hortarako eta bueno, nolabait horri eman diote garrantzia handia nazioarteko hedabideek. Baina bestetikan eta gu berriako kazetari moduan han egin dugun ibileran eta ibilaldian nabarmendu nahiko genuke COP26-en egon den beste puntu bat eta da nazioartean dagoen desoreka eta klima larrialdiaren gaian. Dakizutenez, Parisko akordioan jasotzen zen 1.000 milioi dolarreko boltsa bat osatzea urtero garabidean dauden herrialdeei laguntzeko. Boltsa hori oraingoz ez da osatu eta berriro ere Glasgown zapuztu egin da boltsa hori osatzeko intentzioa edo asmoa. Iragarri dute hori bai 2025erako bikoiztu egingo dutela gaur egun jasota dagoen dirua. Beraz, pentsatu behar dugu 200.000 milioi dolarreko poltsa osatu beharko luketela 2025erako. Baina galdera da. Parisko akordiotik ona pasadiren 6 urtetan ez badira iritsi osatzea 100.000 milioi dolar, zergatik osatzuko dute hemendikan 4 urtera horren bikoitza. Sinisgarritasun arazo bat daukate goi bilera hauek, 1,5 graduko berotzea helmuga bezala berriro ere aipatu dute, baina, eta hori ere ekologistek salatu duten kontu bada, ez dago plan zehatzik. Dauden planak hitzetatik ekintzetara pasatzeko bidea zein izango den ez dago garbi. Horregatik, gaurko herrialdeek aurkeztu dituzten plangintzekin 2,4 graduko berotze batean egongo ginake. Egia da, aurrerapen badela Parisko akordioan jasozenarekin alderatuta, izan erean 3 graduko berotzea aipatzen zen, baina oraindik oso urruti gaude 1,5 graduko berotzetik. Bilera hauek daukaten puntu ahulena hartzen diren erabaki guztiak ez direla lotesleak, baizik eta gomendioak, aholkuak eta bar. Horrek esan nahi du, munduak bizi duen benetako arazo larri honen aurrean gobernuen eta erakundeen esku gelditzen dela horiek aurrea eramatea edo ez eramatea. Eta hola bukatu da COP26-a, COP27-a Kairon izango da Egipton eta dagonekoia gobernuzkapoko erakunde batzuk hasi dira kexatzen, izan ere, bueno, hango gobernuaren nola daiteko itxikeria eta begiraleak jasotzeko moduan eta demokrazia nola daiteko arazo baten aurrean egon gaitezkela datorren urteko goi bilerari begira. Baina Glasgow bukatu da eta gu izan gea lekuko urrengora arte, eskerrik asko eman diguzuen arretagatik eta egongo gara berriro.